Arratsalde on guztioi, gaurkoan Lorea Flores daukagu gurekin, Greenpeace erakundeko kidea da eta aurten erakundenetan egindako lanei buruz hitz egitera dator. Arratsalde on, Lorea. Arratsalde on. Zer moduz? Ongi. Uda pasataia kurtsosiera berriarekin, ezta? Bai, lasaiago erranen nuke, baina ez dakitegia denez, izan ere, udan zehar lan mardula izan dugu, baina hemendik aurrera ere irailean espero dugu gauza asko ditu egiteko. Esan bezala, zuk Greenpeace erakundean lanak egiten duzu, baina zehazki zer motatako lanak egiten duzu bertan? Ni zehazki naiz Greenpeaceko mobilizazio koordinatzailea hemen Euskal Herrian. Ego Euskal Herrian, bai Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan. Orduan batez ere nire lana zera gure bulegoa edo sede nagusia Madrilen dago, orduan pixka bat zubi lana egiten dut hemen ditugun bolondres talde guztiak, hiriburu guztietan badago Greenpeaceko bolondres talde bat, orduan beraiekin pixka bat koordinatu, egiten ditugun aktibitateak, ekintzak eta bar. Eta gero pixka bat ere ordezkari hori komunikabideekin, politikariekin olako harremanak ere egiten ditu. Eta zenbat denbora daramatzazu postu honetan? Iazko azaroan hasi nintzen, beraz ez daramat hainbertze denbora ere, baina nahikoa gauza honitzik hasi eta aurrera eramateko. Orokorrean denbora honetan, erronka nagusirik izan duzu postu honetan edo postuak eguneroko tosenuean dauka erronka nagusia? Egia da, egunero gauzak badaudela eta egunero horreri aurre egin behar zaiola, baina bi aukeratuko nituzke, hasietan nahiko azkar martxoan izan genuen hemen Getxon egin genuen Jon Kortajarenarekin batera, egin genuen olako hondartza garbiketa handi bat, plastikoen auzian inguruan pixka salatzeko, enpresa handiek sortzen dituzten plastiko kopuru handi guztiek, nola azkenean itsasoan, hondartzetan, erreketan amaitzen dute. Eta horrek denak hainbertze jende etorri behar zuen, horrek denak eskatzen du antolakuntza handia, eta erronka handia izan zen, baina ongi atera eta pozik. Eta bertzea izan zen Bilbon Arctic Sunrise, itsasontzia egon zen, aste batez ekaina. Eta hor ere nahiko kanpaina handia da, Ipar Polotik Hego Polora doan kanpaina bat, nahiko indarra handia jarri dugu horretan helburua hitz anbiziosoak daudelako eta berdin hori den antolatzea, Londresekin koordinatzea, baimenak eskatu eta horrek denak suposatu zuen erronka, baina polita beti ikasten da asko eta jendearekin harremanetan beti ateitzen dire esperientzia polita. Horten ere, nabarmena izan da, udonetan egondako hainbat zute, bai Brasilen, bai Kanaretan, baita ere Afrikan ere. Nola ikusten duzue egoera hau? Egia da egoera ez dela berdina, hemen Kanariar irletan jasan ditugun zutenak, edo adibidez Brasilen eta Amazonean ematen ari direnak, ez. Azpimarratu beharra dago, adibidez Brasilen eta Amazonean ematen ari direnak, modu batean erranda nahita sortutako suteak dira, ez? Azkenean deforestazio politiken barnean sartzen den zerbait. Baso hori suntsitzen ari dira, batez ere nekazal eta beltzaintza industrialerako mesedetan, ez? Basoa diren lur horik eraldatzen dituzte, lehendabiziko egur preziatuak eta ateratzen dituzte eta horrekin komertziatzen dute. Horren ondotik sua ematen diote, nahita. Ondotik soja eta olako soja, palma, olako landareak ekoiztu ahal izateko eta hori gero pentsuan bihurtzen dute esportatzeko, ez? Eta adibidez Espainiar estatua soja importatzaile handienetakoa da, bazerriak eta olakoak bazkatzeko. Eta gero Kanariar uharteetan ematen dena gehiago da pixkat, arazo diferenteak elkartzen dira alde batetik aldaketa klimatikoa dago, geroetan temperatura altuagoak ditugu, idorte handiagoak, horrek denak eragiten du sute probabilitatea igotzea, azkenean lehorra dagoenean baso bat edo, aski da txispa txiki bat pizteko. Eta bertzetik ere gertatzen dena landa eremuarekin egon den harremanaren hausketa, gero eta gehiago hirietan bizi gara, lehen nekazal gehiago zegoen, abetzan gehiago, orduan basoen kudaketa bertze modu batean ematen zen, orain hori dena abandonatu egin da, eta beraz badago materia organiko pila basoetan, orduan behin pizten dela, askoz errexago edatzen da.
urteak daramatzagu suteak izaten, interneten egon dira hainbat grafiko modukoak, hainbat urteetan zer onditu izan direlako suteak eta nola ikusten duzu dagoela arazoa? Bai, hori da, suteak berez, ekosistema naturalen berezko ezaugarri bat dira, eta natura puntu bateraino gai da ez, sute horiek bere gain hartzen, horieri buelta ematen. Gertatzen dena aldaketa klimatikoarekin batera, eta hori basoetan eman den kudeaketa aldaketa horrekin gertatzen diren suteak geroz eta handiagoak direla, kudeatzen zailago, eta gainera arriskutsuak askotan ere egiten den planifikazio forestala eta urbanistikoa ez delako egokiena ez, eta azkenean suteak iristen dire etxeetara, horrek suposatzen duen kalte ekonomiko eta personal guztiekin. Orduan hori argi dago behar dela aldaketa bat, arautegietan, behar dire, legeak badira behartzen dituztenak emergentzia planak eta prebentzio planak ezartzera, baina egia da askotan olako herri txikietan justo direnak baso eremu handienak dituztenak ez dituztela ez baliabide tekniko eta ekonomikoak horiek aurrera eramateko. Orduan pixka bat ere ez gobernuetatik, administrazioetatik behar da ere konpromezu hori politikak aldatzeko eta plan horiek garatu ahal izateko. Ja, pixka gaia aldatuz, lehen komentatzen duzun bezala, plastiko, ozeanetan egondako plastiko handitzearen kanpainetan ere murgita egon zarete, komentatu duzu Getxon egondako aktoa, beste hainbat gauza egin dituzue denbora honetan zehar ere? Bai, Getxoko horren atzetik ere estatuko bertzain hondartzetan ere garbiketak egin ziren. Honen helburua batez ere zen erran bezala hondartzetan pilatzen ziren, ze guk ez ditugu garbiketa egiteagatik egiten, azkenean hori ez da benetazko soluzio bat, ez? Egun batean garbitzeagatik gero plastikoak iristen jarraituko dute. Gure garbiketa hauen helburua zera da, bertan pilatzen ditugun plastikoen sortzaileak, markak identifikatzea, ondoren marka edo enpresa hauei erantzunkizun bat eskatzeko. Orduan, holako auditoria edo deitzen diegula hainbat lekuetan egin dugu, eta gero horrekin marka hauen gana jo dugu eskatzeko beraien produkzioa aldatzea, ez? Bertze motako alternatiba batzuk eskatzeko, hori ez izatea erabilera bakarreko ontzi guztiek horiek, gainera azkenan iristen direnak itsasora, ez direla modu egokian kudeatzen. Eta horrekin lotuta ere ez, pixka lotua dago, lehen aipatu da ipar polotik hego polorako kanpaina hori eskatzen duena ozeanoen babesa ez, eta hain zuzen ere gure itsasontziak gelditu ziren Karibeko arkuan, Bermudetako trianguluan inguruan, hor dago Sargazo itsasoa ez, eta da haitzeko sistema berezia, bertan badaude alga batzuk, baditu korronte ozeaniko berezi batzuk, eta da gune bat agitze importantea, dortotkak, angilak, hor ugaltzeko, baina preziski hor dauden korrontengatik sekulako plastiko kopurua pilatzen da, eta kaltea eraginaz bertako bizi duenei. Orduan, tur horretan ere bertan gelditu ginen, zientzialari batzuk gure itsasontzian etorri ziren neurriak hartzeko, eta era berean irudien bidez egoera salatzeko aukera izan genuen. Hala eta guztiz ere, plastikoak arazo larria dira, plastiko masa handiak eta baita ere mikroplastikoak, baina hortan ez da gelditzen ere ozeanoak kaltetzen dituzten gaitzen artean, baita ere isuriketa daude, ezta, edo eta... Bai, horrela da, ipar polotik hego polorako espedizioa abiatzerakoan, edo pixkaldenago justa kaleratu genuen txosten bat, zeinetan adierazten zen behar hori ez, ozeanoak besteko, azkenean guk eskatzen duguna da nazio mailako, mundu mailako tratatu bat eskatuko duena ozeanoen 130 babesa ez, eta hor txosten horretan identifikatzen genituen arazo nagusiak ez, nagusia eta dudari gabe eta denen hauetan dagoena da aldaketa klimatikoa bera, plastikoak, arrantza ez, arrantza industriala edo gaur egunera egiten den bezala ez, hori ere arazo larri bat suposatzen du, eta gero eta gehiago ere indusketak. Azkenean lur gainean ditugun mehatzeak eta batzuetan ez, agortzen hasten dira eta ikusi dute
Itsasondoan hainbaldekuetan badaudela olako material preziatuak, baita baliabide genetikoak, eta hasi dira ematen hainbaldekuetan indusketarako baimenak, eta horrek ere ekosistemetan eta bertako bizidunetan sekulako mina eragiten du. Orokorrean, Lorea, aurtengo urteko balantzea egingo bazenu, nolako balantzea aterako litzateke? Bueno, badaude beti bezala, enuke erranen bereziki urte ona izan dela, honengatik suteen kontuangatik, gainera oraindik negoziaketak martxan daude, aipatu dugu nazio mailako ozeanoak besteko tratatu horren inguruan, baina dagoeneko hiru erronda edo negoziazio erronda eman dire Nazio Batuen erakundean, eta oraindik badirudi estatu indartsuenak edo ez daukatela olako konbikziorik, baina bertzalde ere badaude izpiak, adibidez, joan den urtetik impuesto al sol delako hori edo bertan bera gelditu zenetik, gero eta iniziatiba gehiago daude batez ere herritarretatik ateratzen direnak, energia erabiltzeko modu berriak, gero ere mugimendu guzti hau gazteena edo apatean atera dena berriz ere txispa txiki batetik gretak piztu zuen, apatean mundu guztia sekulako mobilizazioak orduan badaude gazi gozoak, ez nuke erranen urte oso ona izan denik ere, baina behintzat mobilizazio aldetik, kontzientziazio aldetik, ez dakit, zerbait piztu da eta hori beti baloratu behar da. Pixkat ere, elkarrizketa amaiera ematagatik, hurrengo aste eta hilabeteetan beste hainbat kanpainetan egongo zarete lanean, kanpaina berriak diot edo berdinekin jarraituko duzute? Batez ere hemendik eta urte bukaera arte bultzada berezia emanen diogu klima aldaketan inguruan sortu diren mugimendu guzti oneri. Orain bereziki iraia izanen dugu hilabete intensoa azkenean 27 deitu dugu mundu mailako klima globala mugimendu hau edo greba deialdi hau hasi zen gazteetatik, Fridays for Future bezalako mugimendutik, baina gero azkenean hainbertze erakunde ekologista, sozial eta barrek bat egin dugu, eta hau den antolatzen, badugu lana, eta azkenean egoera larria da, eta egia da zientzialariek errandutela gaur egun bizi dugun arazo larriena zalantzari gabe aldaketa klimatikoa dela, eta orduan behintzat hemendik eta urte bukaera arte horretan egonen gara jotasu. Oso ongi, Lorea, plazer bat izan da zurekin hitz egitea, espero dugu kanpainekin dena ondo joatea, eta beste nonbaitetan etorri nahi baldin baduzu, gonbidatua egongo zara. Bale, mila esker zer ere. Eskerrik asko.